Iruñako udaleko gobernu batzarrak barne analisiko prozedura bat abiatuko du aurreko legealdian aurre eskolen kudeaketari buruz, erantzukizunik exigitzerik balego jakiteko. Frankismoak emakumen aurka erabilitako errepresiori buruzko hitzaldia antolatu duten. Nafarroak Lesboseko errefuxiatu esparruetatik datozen birkokatuak hartzeko eskaintza egin du. Txibite lehendakariaren esanetan, zentralitatean dagoen gobernu batek politika publiko hobeak egiteko aukera ematen du. Gobernuak Nafarroko toponimia ofizialaren bisore geografiko berria aurkeztu du. Gaz konpainiak ikuskapen egin baino 5 egun lehenago jakinarazi ez badu herritarrek iruzurtzat hartu behar dute. Zer egiten duzuzuk berdintasunaren alde? Nafarroko gobernuaren goiburua martxoren 8-rako emakumen nazioarteko egunerako. Tokiko gobernu batzarrak barne analisiko prozedura bat abiatzea baloratu du aurreko legealdian, aurre eskolen kudeaketari loturiko jarduketa guztiei buruz, eragindako kalteak eta izan litezken zabarkeriak ezagutzeko eta hoietatik, eratorritan nork bere gain hartu beharreko erantzunkizunik aldagoen jakiteko. Hainbat jarduketa aztertuko dira lanola 2016an 5 eskolatan egindako hizkuntza aldaketak. Epaitegiek baliogabetutako enplegu publikoko eskaintzak eta elikadura kontratuaren esleipen irregularra. Fernando Sesma Hezkuntza Herritarren Partaidetza eta Gazteriako Zinegotzi Ordezkariak eta Maria Caballero Gizarte Zerbitzuetako Komunitatekintzako eta Kiroleko Zinegotzi Ordezkariak azaldu dute udalak beharrezkoak diren txosten guztiak bilduko dituela aurre eskoletako jarduketa hoien kostua zehazteko eta ondoren hoietatik eratorren litezken erantzunkizun posibleak argitzeko. Tokiko gobernu batzarrak uste du aurreko legealdian, aurre eskoletan egindako kudeaketaren hainbat konturen ondorioz erantzunkizunak eskalitezkela. Hainbat auzitegik, Nafarroko Administrazio Auzitegiak eta Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak eta Fiskalizazio Entitateak, kontuen ganberak, iritzia eman dute kontu hoien inguruan. Leheneratzea ebatzita 5 eskoletako hizkuntza aldaketa kasu edo hoiek baliogabetuta aurre eskoletako 81 hezitzaile lanposturen deialdia kasu. Hainbat epai judizialek berretsi dute 2016an 5 eskolatan egindako hizkuntza aldaketak arbitrarioak izan zirela eta gurasoek euren seme-alabendako hizkuntza eredua hautatzeko duten eskubidea bermatzeko beharra etzela bete. Halaber, aldaketa hoiek eragina izan zuten aurre eskoletako langileengan. Epai hoietatik eratorri da aldaketa hoiek leheneratzeko bete beharra. Leheneratze hori urrengo ikasturtetik aurrera gauzatuko da pixkanaka eta mailaz maila. Udalaren borondatea da epaia erabat exekutatzea aurreko legealdian eginiko hizkuntza aldaketak leheneratuz eta erantzunkizuna eskatzea alakori balego. Baldin eta auzitegiek xedatzen badute, gurasoi kalte ordainak ordaindu behar zaizkiela aldaketa hoiek eragindako kalte zein galeren ondorioz. Nafarroko Administrazio Auzitegiak azken hilabeteotan birritan ebatzi du aurreko legealdian aurre eskoletako hartutako kudeak eta erabakien kontra. Nafarroko Administrazio Auzitegiak diskriminatzailetzat jo du aurre eskoletako 81 hezitzaile lanposturen deialdia. Jada bertan lan egiten zuten egin mesede egiten zielako. Izan ere, oposizio deialdiaren 41 gaietatik 17 aurre eskoletan bertan lan egiten zutenek bakarrik eta soilik ezagut zitzaketen. Kontuen ganberak ere aurre eskoletako lan eskaintza publikoak berritze tasa legala gainditzen zuela egiaztatu zuen eta egungo araudiaren arabera, kontratu ahal ziren langileak baino gehiago kontratatzeko asmoa zuela. Afana 36 Nafarroko fusilatuen seniden elkarteak emakumeenganako errepresio frankismoan izeneko hitzaldia antolatu du datorren ostiralean martxoak 6a emakumearen nazioarteko egunaren arira. Saioa arratsaldeko 7:30 izango da Iruñako kondestable jauregian.
Ekimen horren bidez, elkarteak 1926ko uztailaren 18ko estatu kolpearen eta diktadura frankistaren protagonistak izan zirenen bizipenetara hurbildu nahi ditu bertaratutakoak. Oraingontan errepresioa, umilazioa, sexu indarkeria erasoak, haurtxoen lapurreta eta errepresio bidezko diskriminazioa jasan zuten emakume nafarren begiradaren bidez. Haien afiliazio erreal edo ustezkoagatik edo haien familia edo bikotengandik. Afana 36ek adierazi duenez, bi egileren eta gure lurraren egile baten esku hartzei esker izango da. Emakume hoietakoren baten esperientziak eta bizitzak bederen idazlanean islatu baituzte. Emakume hoiek hainbat modutan lan egin zuten balio errepublikanoen alde eta kasu batzutan heriotzara eraman zituen. Hiru adituk parte hartuko dute ekimenean. Fermín Pérez Nievas, Diario de Noticias, egunkariko Tuterako erredaktoreak, Joseba Ezeolaza, Memoriaren aktivista eta FAMNA 36ko kideak, eta Sara Brun, El Mundo en Femenino liburuaren egileak. Amaia Lerga Afana 36ko presidenteak aurkeztuko du ekitaldia elkarteak ohar baten bidez azaldu duenez. Nafarroko gobernuak harrera eta babes sistemak eskaintzen dizkie gaur egun Lesbosko errefuxiatu gunetan dauden eta Europar Batasun osoan birkokatzen diren personei. Hala azaldu dio Patricia Ruiz de Irizar migrazio politiken zuzendari nagusiak Hanna Jalou migrazioen estatu idazkariari biek Madrilen izandako bileran. Harrera lurralde gisa eskaini nahi dugu geure burua non personen eskubideak jatorria edozein izan da ere oso kontuan hartuko diren adierazi du Ruiz de Irizarrek. Larrialdiko ekintza humanitario bat da, itsas salbamendu humanitarioa elkartearekin izandako topaketa batean jorratu zena. Gogoratu behar da itsas salbamendu humanitarioa Zarautzen egoitza duena Aita Mari erreskate ontziaren funtzionamenduaz arduratzen den elkartea dela. Bilera horretan gainera beste gai batzuk ere jorratu ziren migrazio politiken zuzendaritzan nagusiak eskatu zuen prestakuntza eta lan ibilbideak erraistuko dizkien neurriak aztertzeko Nafarroan bakarrik dauden adingabe gisa sartu ondoren adin nagusitasuna betetzen duten gazte migratzaileei. Gaur egun indarrean dauden oztopo administratiboak murriztea planteatzen dugun gazte horiek Nafarroan erabat integratu daitezen, prestakuntza maitu dezaten eta lan merkatuan sartu alizan daitezen, azaldu du Ruiz de Irizarrek. Beste gai bat asilo eskatzaileen egoera izan zen gaur egun denbora luzea itxaron behar dute eskaera hori berretzi edo ukatu arte. Kasu askotan, persona hoiei asiloa ukatzen zaienean hautsita ikusten dute lortutako gizartaratzea eta laneratzea. Aukera guztiak aztertzea nahi dugu, haien eskaera ebatzi arte zain zeuden bitartean, lan bat aurkitu eta bikain integratu diren personen bizi plana hautsi ez dadin, adierazi du Ruiz de Irizarrek. Nafarroko lehendakari Maria Txibitek gutxiengoa dagoen gobernu bat ez da ahultasun bat, politika publiko beak egiteko aukera bat baizik. Zentraltasunetik abiatuta. Izan ere, beste indar politikoekin akordioak lortzeko beharrezkoa den, elkarrizketak esan nahi du lortutako konpromisoak orekatuagoak izango direla eta sensibilitate asko zandiago bati erantzungo diotela. Maria Txibite Madrilen izan da, Europa Press albiste agentziak antolatzen dituen gosari informatiboetan parte hartzeko eta bera buru duen gobernuaren lehen sei hilabetetako balantze positiboa dela esan du. PSOEko lurralde koordinaziorako idazkaria den Santos Zerdanek aurkeztu du lehendakaria. Ekitaldian izan dira, halaber Nafarroko Parlamentuko lehendakaria Unai Ugalde eta Nafarroko lehendakari ohia Uxue Barkos. Foru exekutiboa honako hauek ordezkatu dute. Lehendakaritzako, berdintasuneko, funtzio publikoko eta barneko lehendakari ordea den Javier Remirezek eta lurraldearen antolamenduko etxe bizitzako paisaiako eta proiektu estrategikoetako lehendakari ordea den Jose Maria Ayerdik. Haiekin batera izan dira baita ere ekonomia eta ogasuneko konseilaria Elma Saiz, migrazio politiketako eta justiziako konseilaria Eduardo Santos eta hezkuntzako konseilaria Carlos Jimeno. Azkenik kongresuko diputatuak, senatariak eta foru parlamentarioak ere joan dira.
Itzaldian lehendakariak gogoratu du egungo foru exekutiboa lau alderdi politikoren arteko akordioaren emaitza dela, eta haren ustez haien arteko engranaje orekatua izatea lortu dute. Koalizioan gobernatzeak esan du ez du esan nahi alderdi bakoitzaren espazio politikoa deuseztatu behar denik. Aldiz, akordioarekiko leialtasuna, kohesioa, konfiantza eta konpromisoa esan nahi du, asmo handiko proiektu honekiko konpromisoa, guztion ona gainetik jartzen duelako eta gure garapen ekonomiko eta sozialaren ereduari izaera sozial eta berritzailearekin begiratzen diolako. Testu inguru horretan elkarrizketa defendatu du demokraziako oinarrizko tresna gisa, are gehiago parlamentuaren zatitze garaian. Ondorioz esan du, 2020 urterako Nafarroko aurrekontu orokorrak onartu berri dituztela. Aurrekontuek azaldu du erakutsi digute elkarrizketaren, negoziazioaren eta akordiorako borondatearen bidez aurrerapen garrantzitsuak lor daitezkela interes orokorraren alde. Horri esker hartutako konpromisoak orekatuagoak izango baitira eta sensibilitate handiago bati erantzungo baitiote. Hori dela eta ondorengoa nabarmendu du, gutxiengoa dagoen gobernu bat ez da aulezia politika publiko hobeak egiteko aukera bat baizik, zentraltasunetik abiatuta, gehiengo sozialaren interesari hobe erantzuteko. Gobernuko arduradun nagusiak, barne produktu gordinaren adierazleak adierazi nahi izan ditu Nafarroa 2,6% zizen 2019an eta 2020-rako aurreikuspena 2,2%-koa da. Foru komunitateak izandako bilakaera positiboa egiaztatzeko eta horrekin batera, gobernuak gaur arte abian jarritako jarduera garrantzitsuenen berri eman du. Modu horretan berrikuntza gunea eta medikuntza personalizatuaren estrategia bezalako proiektuak aipatu ditu edota enpresa arloko berrikuntza eta lehiakortasuna erraisteko neurri fiskalak. Halaber, foru exekutiboak ingurumenarekiko duen konpromisoa. 2030 agenda eta hezkuntza publikoa agertu ditu, azken horretan baterako hezkuntza aldarrikatuz. 205 ikastetxetara jada iristen den eskolae programa zabalduta eta inklusioa bultzatuz hezkuntza berrikuntzako ereduaren bitartez. Horrez gain gazteek etxe bizitza eskuratzeko aukerak hobetzeko jarduerak, despopulatzearen aurkako borroka edo gizartaratzea, berdintasuna eta proiektu estrategikoen gaineko lana aipatu ditu. Nafarroko kanala eta prestazio altuko trena bestea beste. Lehendakaria bereziki enplegua nabarmendu du eta kezkatuta agertu da kalitatezko enplegua sortu nahi duelako. Helburu horrek, haren iritziz, agente sozialekin eta ekonomikoekin batera lantzen ari diren enplegu plana lortzen lagunduko du. Toponimia ofizialari lotutako bi elementu aurkeztu ditu Nafarroko gobernuak. Batetik Nafarroko toponimia ofizialen bisore berria aurkeztu dute. Toponimia ofizialeko datu basea, bisore geografiko moderno baten bidez konsultatzeko aukera ematen duen tresna. Era berean, Nafarroko toponimia erabiltzeko oinarrizko jarraibide teknikoak argitalpen ere aurkeztu da. Bisore geografikoa Europako Parlamentuak eta Europako Kontseiluak onartutako araudia kontuan hartuta garatu da, eta toponimia eta kartografia uztartzen ditu informazio geografikoen sistema berriei esker. Bilaketa baten aurrean, mapa batean kokatzen du mapetan hainbat informazioarekin nabigatzeko aukera eskainiz. Kartografia, topografia, katastroa eta ortofotoak. Gainera, erabiltzailei aukera ematen die toponimoei buruzko informazio zehatzagoa ematen duten bilaketa zehatzak egiteko. Hala nola toponimoaren ahozko edo idatzizko aldaerak, toponimoari buruzko dokumentazioa edo datu historikoak. Azkenik datu zehatzak lor daitezke hala nola udalerrien edo herrien toponimoaren zerrenda edo elementu ezberdinen arabera iragazitako toponimoak. Bisoreak gailu mugikorretan ere funtzionatzen du eta izaera irekia duen proiektua denez informazio berriak gehituko zaizkion. Aurkezpenean, Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariak toponimiak ondare inmaterial gisa duen garrantzia nabarmendu du. Gaur aurkeztu dugu bisorean
toponimiaren datu base modu modernoagoan konsultatzeko aukera ematen du, hogei garren mendeko teknologi batetik, hogeita bat garren mendeko teknologi batera jauzi egin dugun. Nola nahi ere, kontseilariak esan duenez, ez da ahaztu behar edukiak 80ko hamarkadaren hasieran, hizkuntza politikarako zuzendari nagusiaren, babespean eta Jose Maria Jimeno Jurioren zuzendaritzapean esparru horretan egindako lan izugarrian duela jatorria. Azkenik eskerrak eman nahi izan dizkie tresna hau posible egiten duten eta eguneratuta mantentzeko lan egiten duten personen guztiei, Euskara Bideko teknikariei, telekomunikazio eta digitalizazio zuzendaritza nagusiko teknikariei, Trakasa Sozietate Publikoari eta Euskal Zaindiaria ere. Aurkezpenean ikusgailu berriaren erabilera erraisteko tutorial bat ere argitaratu da eta Euskara Bideko hizkuntza baliabideen zerbitzuko zuzendari Ander Irizarrek ere parte hartu du. Ondare inmaterial garrantzitsua da toponimia, iraganari buruzko gauza asko biltzen eta erakusten aldituena. Historia, kultura, gizartearen ohiturak, hizkuntza jakin baten bilakaera. Halere, atzo eta gaur toponimiaren eginkizun nagusia zera da. Elementu geografiko bat kokatzea, hau da, izen baten bidez leku bat identifikatzea. Eta hori ez da, iraganeko gauza bat egunerokoa dugu. Denok erabiltzen ditugu egunero leku izenak. Gasa banatzen duen enpresak hiru hilabete lehenago jakinerazi beharko dio erabiltzaileari gas naturala edo propanoa banatzeko saretatik elikatutako instalazioetan ikuskapena egin behar duela. Gainera ikuskapena arekin egite erabakitzen bada, enpresa berak jakinaraziko du bizitan hori gutxienez 5 egun lehenago. Beraz, enpresa banatzaileak edo instalazioaren titularrak aldez aurretik jakinarazten ez duen edozein jarduketa ukatu egin beharko da, bai eta edozein berehalako ordainketa ere. Butano edo propano bonbonak dituzten instalazioen kasuan erabiltzaileak arduratu behar du enpresa instalatzaile bati jakinarazteaz ikuskapena egin dezan. Hain zuzen ere hori da Nafarroko Gobernuko Garapen Ekonomiko eta Enpresarialeko Departamentuko Industria Antolamendu Energia Azpiegitura eta Meategien Zerbitzuak abiatu duen informazio kanpainako mezu nagusia. Konpainiak ikusentzunezko materiala eta informazio liburuxkak biltzen ditu. Kontsumitzaileen etxeetara gas azterketak egitera edo pieza akastunen mantentze edo ordezkatze kontratuak eskaintzera edo sinatzera etortzen diren personen biziten aurrean erabiltzaileak jakin behar du bizita hoiek ez direla nahita nahiezkoa eta beraz uko egin diezaiekela. Nafarroko gobernuak Instituto Navarro para la Igualdad Nafarroko berdintasunerako institutuaren bitartez martxoren 8ko emakumeen nazioarteko eguneko kanpaina jarri du abian. Zer egiten duzuzuk berdintasunaren alde, goiburuarekin. Kanpainaren helburua herritarrei hausnarraraztea eta benetako berdintasuna lortzeko borrokan nork bere konpromiso hartzeko deia egitea da. Zuzendari kudeatzaileak Eba Usturizek eta herritarren ahalduntzearen eta emakumeen parte hartzearen zuzendari ordeak Mari Angeles Garziak aurkeztu dituzte kanpaina etaren irudi nagusia, ispilu bat. Simbolikoki pertsona bakotxak ispiluan duen isla horren barnean ageri da goiburua. Gutako bakotxak berdintasunaren aldeko borrokaren alde egin dezakenaz hausnartzeko dei bat da. Eremu personalean, familikoan, lanekoan, lagun artean edo aizialdian bestea beste. Zuzendari kudeatzaileak Eba Isturizek adierazi du martxoaren 8a mugimendu feministaren eta emakumeon aldarrikapen egun badela, genero desberdintasuna gertakari estrukturala dela oroitarazten diguna. Esan duenez, erakundearen 25. urte mugarako aukeratutako goiburuak, atzoko emakumeak ausartak izan zirelako gaur indartsua gara eta bihar libreagoak izanen dira. Aitortza egiten dio emakume haiek eginiko aleginari. Emakumen eta nesken aurkako diskriminazio molde oro eta haien aurkako indarkeria adierazpideak eremu publikoan zein pribatuan ezabatzeko. Herritarrei dei egin die norberaren jarrerez eta jokabidez hausnartzeko eta Nafar gizarteari eskatu dio
kanpainarekin bat egin eta hartan parte hartzeko herritar ororen inplikazioa lortzea baita xedea.